kantu zenborutxetan, sustraiaren trazaoan, usturizko erreka bat. Kaixo, Teieta Jone gara eta Txatxilipurdi elkartetik gatoz. Gaurkuen, Plaza Bizi proiektuan baitan, basoan jolasean egitasmoa aurkeztuko zuen. Basoan jolasean aisialdi ezitzaian eremuan kokatzen den proiektua da eta naturan hezi eta hazteak duen garrantzian oinarritzen da. Zortzi arratzaldez, urrian bixan hasi eta azaroako gehixan bitxarte, Santa Barbarako eremuan barrena ibiliko gara. Egitasmoa 5 eta 10 urte bitarteko aurrei egongo da zuzendua eta guztira 20 plaza izango ditugu. Basoan jolaseaneko lehen 8 arratsalde hauek probaldi garaian kokatzen ditugu. Beraz, doakoak izango dira. Proiektuak aurrera jarraituko balu, finantzazio iturri berriak aztertuko ditugu. Basoan jolaseanen izena emateko, eskuragarri jarriko dugun QR baten formulategia bete edo Txatxilipurdi elkartera etorri beharko zarete. Horrez gain, izen ematea irailaren 26an itxiko da eta izen emateak hurrenkeraren arabera egingo dira. Herrian abiatzera goazen egitasmo berri honetara batzera animatzen zaituztegu.